Arrotasun gehu zein zek emoten dutzu, zure denporan egindako gozetatik. Bueno, erreze eki. Erreze hartzu zeti, ez lortze. Ez lortu gero ganaz, inzen referendune, nesan ezi gure gogo bai edo gure gogo ez da, larrote mazortzi uneko bai zaurtoan, dana gauzingo forme, engun beskari betan afrontoien, da laro lagun hongen, da herri guzti etorzen, Aixe izan da, guntzat, bintzat, oin batzu baino ez dira jo, beha erreze da. Ja, txikatu da betiko. Hemen alien egiten duzko, gazteak eta... Total. Euskal, Eta gerliken itxea? Gerliken behiken da hori euskaraz. Euskarien ibezaz gehiago egiten da, hemen bermion da, ongarun da, legetxon da, markinen da. Gerliken baino. Zezan ibezaz honetan kostako errezi da, sohoz. Baina hemen bai, zehoin hemen jente bablie gala asko. Nik ez dut gaztierezek euskaraz total. Pentsau, zenbat errota zegoazen orduen, ene ama. Asko babeitu, nik esango dut, olozkon bat egon zan, bat. Gero arrandita, 2. Errekan zier natorre, gero guri egazen errota. Gero egon zan hau, errotatxu. Etxean errotari itxidot, huerkan itxidot errotari na. Gero bat esan, arrandieta, gero gurie, gero errotatxu. Gero gonzan, aratzurreta, olatxu, horretanak egon ziren filen erretxu baten, bat bera bezau, normala. Oinok eta urte da sartu zen. Bai, eta zu bertan bizi izan zara, Zapatu arte. Eta zelango goratzen duzu? Zelango bizi modi ziten zalango tabernako giro bat ze ziten zan? Herriko giro gizo, ez da herriko jentia, rumba jentia gizo geritzen zan, herrizen. Ni behaten zapatuetan da bene, gaztien ez labe, igual gota berdu duz, behaten nintzen zapatuetan da, mesiote zan, zapatu gabaz, da jentia aprobete, jentia gote zan, nien gitxeo ditzen zin, jokoan da hori, adjik jamei lagun dute gero baten nintzen. Ganik eran hori zin, lagun hain edo. Orden zu egitea zinean tabernan laguntan? Ez ziren, hain bizete zen. Jatekoak behen moten zirean? Bai. Gizen ez, holan, gotu zen, gizen ez, Carlos, motoan egin duzuen menu del dia, eta motoan da ostantzin, bai. Orden zutea bagoan eta pintxoak eta holan? Gutxikun txorizo bergidu eta lago eta gutxikun zen txarrezik hazi, txarrezik egin, txorizoak egin. Jenti etorri zen txorizo, amaga txorizo oso egin zen, eta jenti etorri zen txorizo gaten. Ze txorizo bergidu gaten. Arrazo hori etorri zen. Etzea baserri izan zen, baserri izena da Kortazar. Barrixo bat izan zen, barrixo bat beste sortietzea handik onzien. Gure osoak izan ziren bata badino esatzen, bat urresti, iluntzar, ertzile, barrixoa hori izan. Gero arrolak etorrek, La Roseta, nire izekoan da Sabinetzi bai, La Roseta giban. Guri bino harin jau egozen hori etzie. Mendiko barrixo bat. Ja, horrik esan dozu zena dire, etxean izena. Etxean izena, bai, etxean izena dizan denak. Eta danari esaten dut zezue hango jenteari etxean izenetik. Normalin bai, esate baterako batek eukiban izena Maria Teresa. Maria Teresa iluntzarkoa. Edo Gregoria Abadinonekoa. Edo Pantxike Urrustinekoa. Edo Paula Ertzilekoa, holan. Etxea zelangoa zan, zuen baserri, lehenengoa, hori Santamainekoa, zelango etxea zan? Etxe normala, ezartziaz, portala ezartzie. Portala esatezakona, ezartzie, portala baina ondizia da ezartzie. Ondizia da, da albo bizetan, batien eskatza eta bestien kuartu, beko kuartu esatezakona. Eta beti etzi baserriek ondizio 90%, beti eguzki ikusten den parajera begire. Ganien salie eta kuartuek, kamariek erokora, da atzien kortiek, ganaduen kortiek. Atzeko parte guztia, ez da? Atzeko parte ganaduentzako, jo. Hori behar. Eta ganaduena gorantzabe baukan? Zabaize,
Zabaile, han egote zen galtzue, eurentzako alimentu egote ziren galtzue eta betarziku eta holako gozo egote ziren zabailen. Da azpizen ganakuek. Oin ez da, baina lehen erpitza zen elizan, zestiletxu betik etxean du. Eta da zestiletxu nalien, holako manteletxu betik, polikoletxan. Eta gero horren kandela, bat edo bi, eta horrek isetin dizien esatako dut, da gero akabete zain datzela era. Sepulturia, bantzinen sepulturia isetzen da, bat interreta gote zen duten azpizan. Bakutxa beran da, Osa, zu mesara joaten zinenean, zeure lekuen paretaz. Gero lekuen, eta esaten, bueno, jambeko da, esaten hasi, sepulturia ipinin bidetan. Hori mesan hausien egiten zan? Mesan hausien itxesan dut, proseko mesan ez. Eta gixo nagote zin, eurreko bankuetara, batzeko bankuetara, bihan transporko horrete zin. Eta sepulture bankoen apostean igoten ziren, orduan? Elizan hori esan eta santan antzako leko asko. Lehenengo bankuek eta gero sepulturek. Sepulturek. Bai, izatzen kandeli isetu eta gero akartezen imeziatzen, ero zestilutxuen da leko itxuerren. Eta hori gero batu egiten zan, atxera eroan? Ez, batute bertan elizan izte zen, bertan tokitxu baten. Gogorra ziren. Itadure ziren. Eskolan? Bai, eskolan eta bai bat. Besti erbia bat, bai. Don Cruz, habe bazan itadura. Eta eskolan akur bete eite bien atxartoa izen zan deutzat, ez izenak ipini, eta erakuzi itxeben, abazede, eurek ipintxe bezan umie ez izenak. Eta bai, Jo, eta guk nik ez dut uste hemen ziren dunik joti. Ni lagun bateri naule izan, da, bueno, mone itxetzen kasi egunar. Nizek hartu nuen, ez da izan, psikopata batzuk izan zin neuzat. Erre nik emoten nabela torre zan mesin hori beta. Emoten nabela torre. Eta Andreinoak emonen, eta ipini alboan neska bat, eta 8 egunien humile gutxean. 8 egunien nire erakusten, erre baina, zegoa modurik. Gero berezik ezin eban, bori poderoz. Baina, maizu maestrek euren edukazioa esan honan entzat. Nire amarrutelera zinitzen bigerrien atxeaz da, bueno. Baserrian. Irizikaz da. Guztertu irizik eta basorako temitzenik. Haitxe, azpigarra baten goizkin potezan. Harmu zute guzti, da ni horra mabaitzen gero urten ez zestaren, irizik bakarrik guztertu, da guztiz hori beteko bidin. Biturripez? Ba, unbetarik ezitxu gaile zerien da. Da zuaia deznien doktrinera. Baina gero doktrinetik bertan, horretan. Bokadilutxo amak ipintzezune jan, eta horretan. Bertan egin du nihuntzen arteak. Ez dakit badakizu kanpaineko eta nihuntzen arek, zetakizien azateak gure. Metxikoa zetakizien anizetesan, eta horbintzatzera. Nire horbintzatzera. Hori horreketan? Domeketan. Azte hon eskolatik urten da bertan horbete gendune apur baten eta gero zera. Eta hori aimaetakoa, bat-batei jotean? Bai, sakristani edo gotezana elizan banitzia, arixek egutxe baina, gurit arixek gotera. Amabizere bai, Da elizan? Amabi jotela, amabize dizela. Osea, horren jakitxe gendun soloan da bine gentiek amabize dizela. Baina hori egiten zan, zozer? Bai, angelus errezetezan eta gero ostela den, segidu. Bizarra joatea beharrezkoa zan, derregorrezkoa zan, ez da? Bai, nino, monagillo, jaturtan nire, zera, izan nire amazan gazana sakrestani ezan. Elizie beregatun zuan. Eta, ganaz, neguen da, mesi hori zan, agusio zazpitzarra izan, edo. Nire maltzat ezan, deti, albagoa joten, ganbai joten. Nire justiz, lau jatu. Gero, ni urruneko den patxarratu zen, monagillo, neu, abadik ez zen zu torri, den patxarra dute. Beti monagillo. Eta zu monagillo, gero, zer iziten zen monagillo egitea?
Sotana horretxe zan zi, sotana kordela erotu gomen. Da gero badi lagundu, da gero binajera gartun, da zara bideo, badila. Eta hori ikizite ukiten zen duen edo? Gumetatik uste zuen pesatea zibin txan. Beti egoten zamora giloan bat? Beti, orduetan beti. Hona esatezan egotia, bodi da honi, no? Zeparpeini emote ben, modago ben, bastantzien, ez duan asko zutetan gura badik. Ja, eta abadeari ostu propinia edo ardagoa edo... Ardagoa, propiniz. Ardagoa inoz, sobrete mazan da, trautxuetan. Hora bai. Zure ume denporan eta normala zan, uden playara joatea eta ongo moduen daula? Eske ba, eske, a ber, eske izan zan oso desbardina izan zan. Ze orduen ez autobusi, klaro, kotxeri pentsabez. Orduen asko ere, ni xenaz bat ademaz, autoestop. Hori, topera inonik. Bakarrik inoz bez, bia lagunekin, bia topera. Osa, pentseu ez, aden Bermiro joteko trena beti onda, Bermiroko. Tren hartu biten, autoestop, beti. Beti, ni además asko inote, me dizan dondarenik autobustu dinen hau. Burgosera autobustu dinen hau. Apro eta aventurili bai zenaz ni. Bueno. Tranquiloago igualoin baino. No, hombre, eske desbardin izan, gaur ezin zine zain. Lagunek egiten zinenean, neskak eta mutile batera? Asko. Hane gozera zemen barzara zegain betu zin. Mutile asko gote ziren. Hane iru loan nahi eguan da. Bagaztetxua ez, beste erdiko ez, beste zagarruta. Dana batera? Dana batera. Eta ero, bosturitik nora urtetan zen duen? Gernikera? Gernikera ero Bermiora. Gernikera asko. Mundikara bailan digotan. Mundikan gran boli hotezan da. Tukadezkoz modure edo? Handiz izan arrola. Han bentana, zeri mini barkoko bentana minitxe. Mundikan, salgo arromile gotatzen. Gerrikitik da jente iturtzen gero. Da jente asko, Da gramolean nire goten zan aintabituen? Aintabituen. Eta han jantzan? Antxe, eskata mutile dena erixi denak. Mutile etortzen izkire eskatzen ere, hori. Ondartzara hemendik joaten izinen? Hemen bizi garduen? Bai. Arratutek, rekordan, bakotik esan ondartzara, bai. Bizikletan gernak erazten joan, eta gernak egiten nien. Pedernalesena. Pedernalesena. Hemen din lagara eta horrek ez, laidera eta... Pedernalesena urra bat eztan, laiderako ben, pasean biden zan, barko pase biden zan. Pedernalesena eta nien, arrasan bitxetera. Da gero, Gerniken bizi horren errezau, ez? Bai. Normal hau edo... Normal hau, ondartzara asko ez. Guztetan jatzu? Guztetan jatzen, eta urretan ebitzi, guztetan jatzen, bai. Gustu zaten emberrieri hori holan estona gugestu ikusesan denik eneko ez iman dino legelde. Ika, nik lehen nuntzunutena, albesti nuntzunaben, misionan estok eze berabikiu, gure amarik estok amantzako teixen zan, edukazio hori berbeiki elakoa. Biduzu, ez tozu zango dola nien ustela zen behar, da gure amak eta hori zen erabiltzen. Estok zati apurrete urtzen edukazio bat edan modizien berinoa, ikan erraikia, beste modua da, guk ikastu ikesi inoz ezin. Hoxe bakarrik estok, edo balkoa izan, jarria dio edo, ezaik edo, ondo zotzu bai, nik femenino emrali inoz, estona inoz ezo dentzu ezin. Gizonezkoakaz? Gizonezkoakaz be, ikan ekiru apurret. Bai erik amaristuzu inoz esanen. Bai hori zuri? Ekarixo izlazunak. Ekarixo. Daidek? Bardin. Bai, amazan motorra hartzekoa. Kariño mundu du bai, amak danona, gero pasetezakin altxine zelotxu bai gizonak. Gu, klaro, beza bolketak ginen amoaine. Naiz eta estime dukin, nahitxe bendik, Deripez goia. Txalan diruek aitek, eta plaza diruek amak. Baina, klaro, behatzi umedo zenekoen, plaza diruek lagur gatu zen. Milagro betxau zen amak. Amak edo zer, rira joe bardin, pla, ya está. Bai, aitek niri inoz ez jo. Bai, aitek
miradi edo aiken berbie, se acabó. Aquello era sagrado. Amagaz igual tirabita eta Bueno, sorgin hori besti hori venga, te matzut eta baina amana gero aurtziak abete zen. Da zuen amaio desa zaldute. Bai. Ibili bendajie, domekaz, moaztaro. Baina zoke lagutuko zen. Behin ibiztezen laguntu. Aman plana zan klasea, eta naiztea laskafetxo hartu. Bai, hori ibiztezen. Da plazan tega zalduten egotez. Bilek egotezin alkarregaz. Bizik eukien ondoan eta bizik alkarregaz. Naiztearen musiketik betejan. Bai, egotezin bai. Eta aite plana zeizan? Aiten plana gernikera, lagune gaine, dago joan edo eurentzagile batzak deure babitu. Eta horren amaio desun ezean, da eitea batzuten. Bai, eta nitorten izan amaekarri, berdizen, eskari jan, eta zera rakolatan, kanbiziek, nudeo, ala, gernikera ostera baiki bajatzen. Gernikera bajatute, taberna batera sartuti, uetzako pentsu, ez? Eta la jentik mutilen atzeti duaz, edo edanekin dabe. Ego zide horrezen, neska batzuk, eta harek txartuko uste zien, horrezen, zelako guzie. Ze tabernatara sartuten dizelata. Beste txarrik izan ez duten ez, tabernatara sartuten dizela, taberna bitxen dizela. Nari kondeneta. Eta hiru bat urteateko fabrikan segin esan diaren, aizti eta bilo fabrikan segin esan. Fabriken? Bai, jandoretan aiztik... Nazte fabrik esan? Marzanas ezakan haitzen. Marzanas? Rinder esatatzen. Zeren nabaz, egiten da hor? Horre... Arrolak argizen egiten. Eta horri gozinen, hainbet urtean edo? Bai, bost urtean. Bai. Bost urtean. Eskondu urtean urtean. Eskonduteko ja itxizen. Itxitzen, orduan eskonduteko itxitzen. Bueno, partuz egiten da. Egitzitzen. Ja, baina zeuk eskatute alantxe ziten zelako? Lagarek eskatute, bai. Gero zu etxerako ez da, etxean egin? Etxean gara, bai. Ekizioan hasi etzin tranquilak. Da besteko zo bat, lehenengo mediku izetezan gure jaun hartzia. Gero medikuri abizeu. Jo. Orduen, Eliseak asko agindu. Dana agintzegoan, Eliseak, orduen. Atzo, gaur zer da, Santilla egune izango da gaur, da? Gaur egin marzen duen bier, multazo egiten duen, Jaia iziten zan. Jaize, handize, Galiziko jaize izango da, bai, hamen Santilla izetzen da, izetezan, sakaratu ezik, biherrik ezin gendu nahi. Izetezan, denporadie garrizena, garrizek baten, edo joten, izetezan. Da, zarriken da, bueno, bilurretan, abadiek bilurretan. Hori gurti da, oin ez da hori guriko. Nori no sarpen guru izin den? 55 ingeluen. Da badin permiso da batzuten bizetezan, egolako estra bat egiteko, igual ez bateri erretegi zeiletu bintzeko dut, da badin permisoa bihar, jo. Horren zen izaten zapatu honan jai, zapatu den zine, zeuzurik bitean, zauduen muetatik laguntzen zen hori. Bai eskolatik bueltan, nahi zapatu honaketan, zapatu musine, horren zetek egon zen eskola eskimo zapatu den, bai, zestekatu gan hori. Zapatu guztietan da lan egizan nun nio, zapatu osoa ez dakit egizan, pero zapatu inglez ditzen da zezegon gaiartzi zapatu horre. Horre, horrek, horren por joanien, niako horretzen azkarniken, lanela zite, gero zapatu guztietan lan egizan nun nio. Nik nio dune, jamazazpi mozu ziute. Telebizioa lehenengo garbinen, lehenengo abadi ikarriban, anzalo bien epiman, eta pesetako horretezkun zarrerien. Eta gero, lleven hori rombo famosoa, venga, kamora. Romboa zan, Bai, amala urtetik orakoan zan. Orduan, kamora zuen, urtetezkoen kamora. Gero, guratik eta mara guzien dela. Tabernan, orduan, kontaz gonduzan telebizioa guztien. Da, no zizingo zan hori gitzi gora bera?
Nik honaz, moratu ez, usturte, bala. Uztaba seguraitik eta erosi interesioa lau. Eta marrean edo... Eta jende joten zan, telebizioa ikusten... Hombre, ordene... Esan egoten etxeaten. Ez, ordene, boso hori klasizklei famosoa eta ordenaz, jente ikusi gordo bizten ikusten entortezan. Horren telebizioa, nire esko hori zen telebizioa. Hori merosi zen, eta bernan ba, jente itorkeran da, nire esko ordene... Antrape, plazara joateko kontu edara eta txofer harina hasi dire beste leku batzutan baino. Baizenik, Bai, derrigorrak, engero herrizen bizitzi bada, Herrizen txofer oin badago autobusen bat baina, ongera sasoi baten bapo barik bai. Tardun gehatze zinen, bazarretik, oinez edo tenezinik. Hombre, egon autobus bat egin nire gomute guztitzen behar. Goixin bat berantza eta inontzin gorantza bat. Guztiriko. Eta txofer, ni neuri betzak uste sekule txofer. Bai, hemen pinitzen nien, ja derrigorra zan. Ateraine bat. Baiz, normalena zan gizonak konduzilte, bai. Ezta? Zuek erlikera behar zinen oduen behar? Bai, gero behar. Umetan, uberkara lehitokide horretan. Da ez zin izaten duzuen amaketa. Uni behar zelan bat ezari, belen dizin, euskiten egon biherri, ara uberkako horretan. Handik igual pasetezan bisikletan bape. Ikusin duen igual, antxe horkete gendu, antxe kurtzi. Gure zari diezizetan gero jagarnik ero. Gero ja, lehozio txogotan. Bai, gero Gernikera arte, Errenderizera arte, lote gendu zen botak edo, zapatak edo, klaro, bajatzeko derrigor bizan zeuzek, da gero botzen beste batzuk, Gernikera, elegante txogateko. Hemen elizarako eta egite zenien, nire haintzen arregi egon zan, taberni egon zalekuen eskondute, eta hain iztegin, aetarpi beti egotezan beterik, klaro, elizarako eta zan guztiz egantzi iztegin duz. Ganaduentzat egoten zan hermandadea bebai, ez da? Bai, guk ginen. Bai. Hori zelan iziten zan? Hori hermandadea, egote ziren, bost gizon, komisiokoak edo izate ziren, hermandadan dauzenak, ez da? Hori horrek kamizete ziren, urtien kamizete ziren komisiokoak. Da hermandada bat, pakete gendu unameste dilu, pakete zan, hilien edo, dana dala, pakete zan, holan, hermandadien pakete zan, da gero, jausten bazan, ganadu diltze zanien, danan arte pakete ben. Zuke bakatzu balezo gehiago kortan, zuritako tezatzen gehiago paketia. Edeko zena lau behi, gehiago paketuan, bideko zena baino. Da holan izetezan, baina izetezin azarri behi, bai. Gero taseu jezin ganaduek, taseu jezien, ikustezin ganaduek, honi bale dituz 20.000 peseta, igual. Beste batek ego tamar, beste batek igual 5.000 peseta. Da horrotezin problemak. Horrotezin problemak. Baina hermandadi seguritxo izetezan. Kortako ganaditxu ibe irautezan apakarri, dirurik esan oten askorik, da zekeran hermandan basa ospago itezuen. Iltezan, dilitezien, ganadu iltezien batzuk. Baina ez herrina egotezan, gu uzkinen egon da beste batzuk beste, ez da. Hori seguru, aparte zein seguru ontsa paketilez. Seguru bat paketilez ez zina, ez da. Borduen gotezan, ez zirretezanin, egezan, igual artezin arratzun gizon bat, nabarrizen beste bat, da gotezin etze errezkien zate jagona, gotezien. Da hori behia aporretik moderniz esan jentie jakabzan. Erretea eta zue, hori peligrosoa iziten zan, ez da bazarrietan. Batzuten oineztarri bat jauzile erretezan etzia, da hori izate jakon etze errezki, baino itxakon guztietan joati etzerik etze. Boltzia hartute, entzutez edo gortetetzuna handra batek edo, izonak eta zuek seguru hori gizteko, gu euskara joaten inora da zahatia. Hemen arrazune Gerniken tailer asko da. Ontsi momentuen izango neke, naulak itxia. Baina ni baino zarroak, Gerniken tailerra dekenak hemen Gerniken,
ate guztizan arrazun osan, nobaren kontu egiten dena. Zengoara zen ezkin utxere, jubilita osunak eta kolikozekoak eta inesanekoak eta honek Martin Gandia, honek pillo bat egon zinemen enpresi monteta dekenak, baina bastante potente txoean nire baino fuertio. Nizik gotena baino bierrin egite. Nire bierrin edo beti bilotaz ez da baina, honek eukiben enpresi, bierrin bastante bierrin egite. Eta biezen, hain beste lagun, euren enpresatxo monteta eukibenak. Zera horrein, ni hasi nintzen ere moleko, subietak izan zen, arepe, forrak, enpresak montetan zen, arrazun horretan ez da gutxi da. Beste herri batzuk baino igual deia. Aztu ondire euren kontu da zinenak arrazun. Hori hori bajatute da? Total da bajatu da hori. Horko beharra izatezan, kutsilloa, tenedorak eta kollarak. Baina ni egonetzen puestuen, izatezan, kutsilloak azkenengo biztazoan neuko emoten nigelez beste bik emoten moduen saltzezin kutsilloak. Bueno, zutoniko bierra, bier garbize bai izen zan, iken egun biertzekin zan izen. Bier garbize izen zan, baina... Pero control de calidad. Exactamente, control de calidad, bai, hori izan, control de calidad. Revisau, control de calidad. Bai. Eta kubiertu asko egin da hemen? Bos, asko. Alemania saltzen asko. Alemanetik etortzen gizon bat, eta egotzen olako maite izan ez da, bueno, iztu dago, baina ni hemen kajisteko kubiertu eta bera han jasarritea. Da kutsillo itxin ikajan, hartun kutsilloa eta begireia, ondo egin badot edo ez. Esatez diren, alemana dator, zateren, ostras, aguante horreri ustra be. Zuek zeme denboran azten zen duen? Gu urte betien. Batezan, diciembre ingenuen da ja, gabon eta diciembre hartu ez da, Nondik ekarten zen duen? Etorri itxezin txarri saltzen, kune. Etzeik ez etorte ziren. Etzeik ez etorte ziren, arroz esate zegoen bat, egon zan gizon bat, ekarte guazen, nik ez da izelan ekarte guazen, baserrire, ekarte guazen, amauz txarri ingeru korten kune, da zelan erote guazen. Eurretik, palu bat azerate guazen. Oinez? Oinez. Kunen? Kune txuek, 20 kilo ingeruak. Kune. Olako, kuito gane palo puntan olako hueltxu eta tintan emotetzin da. Eta, jo, hartzegoen etxe batien, barreza da eta pasetzezan, da, hartzezan, txarri zegoen legite zen duen, zelako duzu, muztu txatua, da luzi edo, dano dalekoa. Da, gero, ordize paketziakon, da jotezen laurera, beste etxe batera. Gero, izatezan, dirurik estekonak, ezabanak iten ez ziren, iztegoan txarrize, da urrun bastelen nien erizi otezen gerniken, dan etortezan. Tratanti hori, etortezan txarri dune, dan paketizakon txarrize. Dan paketizakon. Zetze guztizten esan oten dirurik paketako txarrize. Bai, esan egoten momentuen paketako, baina gero berbea emon eskero? Bai, berbea emon da gero urrun bastelen nien gerniken paketizakon. Deurek etorten ziren? Bai, deitxute. Deitxu, ero beterna joaneko bete bintik erreka duen, etorteze. Torre guzterrin egotezin asko, Noke ondu nitzen duen, eta igual urte egiten tarden deuna, ze batzuk igual zitzen, txiatzue. Pareke, momentu, itzen bat eguztan. Eta lehenteko egin biduen behidu, idizep, ero lenguen. Da zen baten tamaino, roditxu bat ero argaldu bat dira, bamengo buruko zera bitzu, Neurrire egiten da orduen, anemali batentzat, bakterentzat egiten da. Bai, eta buzterrie bera, zega zeiten da? Eurre esku da, beha espeziala, Edo zela gobez. Da, buztertu zela egiten da? Buzterrezi bikuen, da euren gugelat gozi, euren ordela gugelak, darek azera batun, da iztutu ondo, zaten nazi bat dago gola dizen zuten. Batu non zela? Adarratatik. Da lehenengo bata da gero beste? Da, gero beste. Da beste, lagunek begire, geldik, antxe beran buruan atan. Txaten,